Kaixo, ongi etorria, funtzio arrazional bat dugunean, itxura hontan jarri behar dugu jakiteko bere bi asintotak zeintzu diren. Orduan, guk hau aldatu egin behar dugu. Eta hori nola egiten da? Zatiketa eginez. Jarri dezagun. Lau isa gehi amairu, zatituko dugu isa gehi irukin. Zenbana, launa, ezta? Orduan, atartzen zaigu, lau isa gehi amabi. Kenketa egiten badugu, ondarra da bat, horrak hemen jarriko dugu. Iberdin, lehenengo jarriko dugu hemen ondarra. Horrak, ondarra zen bada, bat zati isa gehi iru. Eta gero zenbat oso, lau oso atazezkigu. Horrak guk, honekin lan egingo dugu, eta ez horrekin. Hasiko gera. Bekoa, izendatzailea jarriko dugu berdin 0, asintota aurkitzeko. Orduan, asintota izango zateke, isa berdin minus iru. Orduan, hori badakigu nun dagoen, ezta? Eta i asintota aurkituko dugu, bai, lau, hau delako. Orduan, bi asintotak aterata, egingo dugu grafiko bat jarri, eta bi asintotak marraztu. Isa berdin minus iru. Orduan, hau izango zateke asintota bat. Eta besteak, i berdin lau. Asintotak marraztu ondoren, orain pentsa dezakegu nun dagoen definituta horrela edo horrela. Gogoratuko zera, zenbaki hau positiboa denean, definituta daula lehenengo eta hirugarren kuadrantean. Horrela izango da orduan. Era ontara, eta ez horrela. Horrela da negatiboa denean. Horrela, atako zaigu hemendik eta hemendik. Orain taula egin beharko genuke eta balio desberdinak eman isari. Nik bi balio bakarrik aurkituko ditut. Eta horrekin nik uste dut marraztu dezakadala problemi gabe, ezta? Eta zeintzu dira horiek? Joagonez beti onera. Asituta vertikalera. Zein da? Minus iru, ezta? Horra hartuko dut aurrekoa eta ondorengoa. Horra, minus lau eta minus bi. Eta horrezkatuko dut. Zergatik, zenbaki osoak atako zertida dako. Orduan, horrezkatzeko dut minus laukin izango litzateke. Bazati minus lau gehi iru da minus bat. Orduan, minus bat gehi lau, iru da. Orduan, izango litzateke hemen iru. Eta jartzen badut minus bi, izango litzateke bat zati minus bi gehi iru, gehi lau. Hau zen bada, bat. Bazati bat, bat, gehi lau, bost. Orduan, bi puntu jarriko ditut. Minus lau denean da iru. Minus lau denean da iru. Eta minus bi denean bost. Minus bi denean da bost. Horran horren, marraztu ezaket. Izan batzateke, horako zerbait, ezta? Hora etortzen da, eta honea. Eta hemen ere berdit. Hora etortzen da, eta dijoa horrea. Gogatu, asintota ez dut ikutu behar, ez bat eta ez besteak, eta kalkulatu behar baldin badugu, bere ebakidura puntua bai hor eta bai hor, zer egin behar dugu, jarri, i berdin 0 eta isa berdin 0. Hori egingo dugun orduan, urreko pausa. Isa berdin 0, izango litzateke, i berdin, bat gehi, 0 gehi iru iru, eta izan zele berdina jartzen badiot hemen 12. Horran, 13 iruren, 0, 13 iruren. Lau baino gehiago. Isa arratzarekiko ebakidura puntua da i berdin 0 denean. Horrezkatzen dugu, gelduko litzaiguke 0 berdin, isa gehi iru gehi lau, pasatzen dut kentzen, minus lau berdin bat zati isa gehi iru, bidertzen pasatzen ditut, toragitzen zait, minus lau isa, ken 12 berdin bat, pasatzen dut hau batutzen, minus lau isa berdin 13, eta pasatzen badu zatitzen, gerituko ditzaioke minus 13 laurden. Hemen jarriko dut orduan, ebakidura puntuan, izango litzateke minus 13 laurden 0. Eta horrela maituko genuke ariketa hau. Beste bat arte, agur?